EH Bilduk besteko proposamena aurkeztu du legebiltzarrean Gernikalumoko ospitalea benetako ospitalea izan dadin neuren hitzetan. Eba Blanko kasaldu duenez jaurlaritzak orain dela zazpi urte inauguratu arren Gernika Lumoko ospitaleak ez ditu oraindik ematen ospitale batek berez dituen zerbitzu guztiak. Planifikaturik zegoen irugarren solairuan ospitalizazio oeak irekitzea, baina gaur da eguna solairu horrek utzi jarraitzen duena bilduren hitzetan. Bada, Blankok berak aurkeztu duen proposamenak osasun zaiari eskatzen dio aurreikusita zegoena bete dezala eta hospitalizazioeak ireki ditzala irugarren solairu horretan, zentroari benetako hospitale izaera emateko. Halaber, proiektuan agindutako bestelako zerbitzuak ere martxan jartzeko galde egiten dio bilduk. Hala nola, hemodialisi eta erradiologia zerbitzuak euneko eunean.